Kaixo, Eider, zure burua pasadan astearteko saioan ikusita zer? Ondo, bueno, apurtza lotzatu initzen, baina, bueno. Ze, ikusten hauen, ez dakit, oso aldu itxen hauela berba eta... Baina ondo. Beste behin ere eskerrik asko, zure eskurzabaltasunagatik, Pasadan astean, konfinatuta egin genuen lehenengo saioa hasi genuen zurekin. Eta gure buruari jarri diogu asmo bat, eta da, zure egoeraren, Gipuzkoako lehenengo positiboaren egoeraren jarraipen bat egitea. Zuk nahi baldin baduzu, klaro. Bai, problema bari. Zertan aldatu da egoera? Aldatu da zerbait zure egoera? Bueno, aldatu, igual jarraitzen dut, ez duztio probaikin. Jarraitzen dut egoten más o menos en tierra de nadie, ez dut deiri jaso. Nina hau denpora zuen deitzen nire medikuai, Donostira, beste mediku batzui ez. Ze azkenin ikusten dut, espanaz ni mobiruten eurak ez diela mobiru behar. Egunero deitzen duzu testa noiz iritsiko den galdezka? Bai. Eta atzo adibidez deitxo inuztien, eta honintzen egundana etxoitxe, dei horrei, eta ez duztie deitxu, gaur deitxu honik, ez duztie hartu, eta hemen hau, hundikan etxoitxen. Eider, zure moduan, asko daude etxetik irteten ezkarenak, ez? Asko gaude. Baina saio honetan, protagonista egin nahi ditugu, lanagatik edo danadalakoagatik, etxetik irteteko irten beharrean daudenak. Baztagit, suhiltzaileak, ospitaletako langileak, horiek izango dira gaurko saioko protagonistak. Horientzako mezuren bat badukazuzuk? A ber, injarrak hartzeko edozein lekutatik oso ausarta diela, ze azkenien eurak dabiz bestio baino gehiago arriesgetan, ez? Eta kriston baloria daukiela euren lana itxiagatik eta aurrera inbidabiela gogor. Ez tala ez. Osa, eurengatik igual honek aurrera inbidauela, ez? Bueno, aber testa azkar iristen bada. Iristen bada. Eta berrogia eros dezakezun laster. Bueno, aunque sea aixe apur bat hartzia, ez? Badakit debekatuta dauela, ez? Pasiotxuak emutia, baina aunque sea saborra botaten fatia. Minutu bateko gauzia izetia, ez? Ta kalia zapaltzia. Edo amaren etxera, ez? Hainbeste nahi zenuen amaren etxera. Amaren etxera saiatuko naz bate, baina gauzak ikusitza zela dauzen, igual apurtxo bat gehiago etxoin biekot. Amari itxoiten aitak besoetan arnazan. Itxoiten, amari itxoiten. Itxoiten aitak besoetan arnazan. Itxoiten lehen eskola egunari. Itxoiten titiak noiz hasiko. Itxoiten
Kaixo, Nora, zemuz doa arratsaldea? Bueno, gaur egiz esan pixka burua tope, lan digatzikan, baina, bueno, ondo. Etxean egonda ere, deitzen dizute? Bai, egiz da, gaudela egora baten, protokoluak aldatzen dirala egunero eta batzutan orduro. Orduan, horrek eskatezu egokitzapen bat eta garapen bat denbora zoan mesala aktualizauta, denbora zoan hau zera mobian pendiente, beti bat zizkute protokoluak, pixkat, nola ez dakigun hondikan nola jokatu egora honetan, eta, goikuek ere ez dakitu nola jokatu, sobre la marcha. Nora, zuk zemuz dara mazu konfinamendua? Nola egunero lanera joan behar naizen, bintzat 8 ordu hola segitzen ditut, nik isaitzen dut bizitza normala. Gisa ordu behixo pasatzen zutela etxean, baina, ulertzen dut, etxean egon behar duten entzako hau dela askoz gogorragoa. Nora, ze zuzara erizaina, Mendaroko ospitalean, Bai. Zuzara, virusaren kontrako gerra honetan lehen fronteko, lehen lerroan daudentariko bat. Nola dara mazu? Egizarten baizut, nina guan unidadian lanian, gaurtik aurrera astitia gera horren inguruan, paziente hauek tratatzen. Oin arte, alboko unidadian eukidugu ja, badikoaz ja hilabete bat oien lanian, baina gurian gaur egon gera prestatzen zona guztibet. Orduan, gaude beldurtutan, ikusten dugu alboko unidadikoak, pixkanaka badikoa zela gauzak itxen, ematen du, behin itxen lanian jartzen zara momentutikan, seguridade gehiago dakazula eta dakizula nola jokatu, baina guk oin momentuan gabe momentuaten ez dakigula oso bakoitza nola enbiardan, ez? Guretako behan oso errezadan, imaginau, ez dakit, odolatera eta muestra bat eruan, oin hartu bidean eurixadia hain ezberdinak, odela gauza horiekin pixkat, ez jakintasun horrek itzen dizu pixkat, lanera jutian nervioso. Zuzen moduz zaude, nola dara mazu inseguridade puntu guzti hori? Pentsatzen dutela nahiko baikorra naizela, eta gure lankidean, nire unidadeko lankide gehienak ere bai, egoera normal batean, nahiko baikorra gerala, orduan, nik ondo daramat, azteko, momentuz, ez detelako bizirez, horrako esperientzia gogorra, txagorritxun bizi izan duten bezala, edo pasatzen ari dian bezala ez, horrek momentuz, kriston gogoak inixelanera, posik, eta honi nahioten atera da ikasteko beste esperientzia bat ez. Horako momentu baten nola antolatu, nola lagundu, eta nola sortu ideiak, ez dakigunean nola moldatu, ideia guztiak dira oso positiboak, ez? Mejoratzeko. Nabaritzen zaizu pixkat emozionatuta edo ez? Hombre, nik uste dazkagula egunak. Dana dazkagu egunak, batzutan sensiblio gaude, notatzen dut pila batzutan sensiblio nabala, bestatutan posik nabil, bestatutan urdurio, egunak dira. Eta sensible zergatik, zeintzuk dira zure kezkak? Orain koronavirusa zuen unitatera iritsi dela? Zure kezka nagusia erizain moduan zein da? Nik uste pasatzen ari den guztiak gizarte mailan eta beste ospitale batzutan ez, gehien sufritzen ari dian ospitaletan. Hori, jendiak, nola familiarrak ezin dian sartu, nola batkarrik hiltzen dian, holako horak badia oso negargarrexak egizan zen. Matizu kriston pena. Guzti itxizuna zuk zure pazienteak pentsatzia horrek hortara iritsi aldiala eta zuk ezin dezula familiako utxun hori bete, gorra.
Zuen artean, elkartasuna, gertutasuna handitu da? Langileen artean, ospitaleko langileen artean? Esango nizun, baina aipatu jaet, ni etorren zanean unidade ontara, indela 3 urte, harritu nindun gauzetako bat izan zen, dagoan laguntasuna. Osa, da, danerako pasada, asiratikan, turnasiatikan amaierara, lana konsideratzen aldan ona, naiz eta bakoitzak alde bat edo pasintatzuk eruan, eta oinai pasatzen ari garen momentu horretikin, nik uste gehiago. Guk adibidez, zuek jakiteko, itxen dugu lan bikoteka. Lehen itxezian, 7 orduak pertsona bat sartezan zikindutako zona hortan, eta hori itxen dena da, 3 ordu terdixan aldaketa. Ez egoteko 7 ordu guzti horrek, guti bera jantzita. Orduan, 3 ordu terdi horietan, ni zikina konsideratzen manez, nire parian dagoana garbi, da nire izpilua bezala. Orduan, nik biharreten dana, itxen dugu elkarlanian lan. Eta hori, zenean, pertsona horrekin harremana asko estutzen da, eta oso politxera. ¿Nadie me ayuda? ¿Hago sola? Pero es que eso no tiene que ser estéril. O sea, tú te pones aquí en la bata y parte de atrás. Zer erabiltzen dituzue, buzoak? Dakagu gorrua, etorrekuak, maskaria, bata eta guante luze batzuk. Deskribatzen duzun egoera guzti honen erdian, esperantza edo itxaropen ispirik badago? Nik uste, esperantza esateko, ez atrebitzen esaten esperantza bidagoanik, porque suposatzen dut jende asko geizki pasatu dela, geizki pasatzen ari dela edo geizki pasatuko duela. Alde positibo moduan, esan dezaket, bau estadistikoki ikasita duela, eta espero dela aste honetan eta horrengo astean pikori gorenena iristia, eta hortik aurrera jiste jongo berala. Orduan, irangitza eta hor dauala, eta pixkanaka jongo berala hau pasatzen. Gaixotu da baten bat zuen ospitalean? Bai. Jende asko. Eta, lankide bat gaixotzen dela albistea jasotzen duzuenean? Ondala, aste bete izan zen, erizain bat hilzara komentatu zutenean, grupuan, eta albistea bidale zuten, eta, lehengo errakzo izan zen, mesedez izatea albiste gezurro horietako bat, eta nik uste egun hortan, uneko unak negarrein gendula, eta horrengo gunean lanian, ambientia zen oso ezberdina, guinden oso ikututa. Eta izan bada ez dago alko materialik eta guk ere bai arrisku hori arba esakegu, ez? Orduan, izan zen, nik uste oso albiste gogorra guretzako. Momentuz ez da oinora infektatu da gure unidadian, eta horre, zoze positibo bezala lasai gaude, baina, iritsiko balitz, imaginatzen nire erantzuna ezberdina izango zala. Gizarteak adierazten dizue elkartasuna, ez? Hombre, nik uste baiet. Hasiera batetik nik uste, kenduta betiko 3 alderrebesak, askotan importantea hori ematen diogula hi, orokorrian kriston empatia ikusian ikuste. Bai etxian geratzen zareten hori edo geratzen dianen gatikan, lanera joan behar garen gatikan. Nik uste baiet, dudari gabe. Hori ikusi da eta ikusten ari da. Arratsaldero ikusten ditugun txalo zaparra da horiek, nola hartzen dituzu zuek? Betxu, aitortu da izut, lehenengo aldiz harrapatu nahi duela oian. Itxar zan goiz bat oso gogorra, eta sortiretan hori sartu dintzen leherrin da. Eta horrente, entzun dituen txaluak. Eta esan naban, ama, baina momentu hortan naban ninda. Eta horrengo gunetan ja, koarrian bete arduratzen da, koarriako bat idazte, venga neskak, bat gutxitan. Venga, txaluak ematera, eta gisa da, oso politxa dela. Ni justo etxe parian dauzkat bizilagun batzuk musika eta grisa jartzen txustenak, eta gisa da betxu, akorratzen ere atzo, kristoteneko barran gara egin nintzala, oso postasuna, kriston postasuna ematen dira jendia kolek guztiak. Nahi bazu, erakutsi ditzaket maskariak, jendeak indakuak. Bale, erakutsi.
baitxu, hauek dira lehen aipatutako maskarillak, eta ikusten dian, hemen, dia telaskuak, eta hemen barruan daukate aukera filtroa sartzeko. Orduan, geratuko zian, holaxe. Hola. Eta hoiek zeinek ekarri zituen ospitalera? Hauen nire familiako batekin ditu, eta gero lankide baten familiarak ere ekarri zituen, ez dakit, igual 200 maskarilla. Eta hortxe dituzue, bada espada gordeta. Bai, bakoitza bat arpesaman. Bai. Nora, mila esker. Bale, zuri. Segi lanean, eta benetan eskerrik asko egiten duzun lanagatik. Zuri, bai, etxean geratzean. Hurrengora arte. Bale, agur. Agur. Kaixo, Mikel? Bai, kaixo. Zer moduz? Bueno, ondo. Libre harrapatzen zaitugu? Ez zaude orain parkean lanean? Ez, oraintxe bertan etxean. COVID-19 edo koronavirus hitza entzun zenuen lehenengo aldian, espero zenuen tokatuko zitzaizuela horrela borrokatzea virusaren kontra? Virus baten kontra? Ba, egia esateko ez. Egia da ni aste edo batzu lehenago, honen jakinaren gainean banengoela, izan ere anai bat Shanghai daukat bizitzan, eta harek kontatzen zigun, ez, han nola zegoen egoera, baina egia da ona etorri arte eta zuri zuzenean tokatu arte, ez dezula sinisten, ez, nolakoa izango den. Lantokian, Laudioko Zubiltzaile Parkean, nola aldatu dira gauzak pandemia hasi zenetik? Bueno, beste zuhiltzaile parketan bezala suposatzen dut gure eguneroko rutina asko aldatu da, izan ere lehen maniobra eta praktika desente egiten genituen, baina gaur egun prozedura zehatz bat eraman behar dugu gure elkar bizitzan edo gure lanean, eta ezaugarririk nagusiena gure artean ere metro terdi, 2 metrotako distantzia hori mantendu behar dugu. Orduan, gure lana, oinarrizko lanetara nolabait murriztu da, egunean
lehenengo gauza material guztiak revisatu, bakoitza bere kamioia, dana funtzionatzen dula konprobatu, eta gero pixkat elkarlanean aritu beharrean nahiko isolatuta ibiltzen gara parkean. Maskarillak faltan botatzen dituzue zuek, suhiltzaileok? Bai, lehenengo astetan, lehenengo egunetan batez ere, gure zerbitzuan behintzat, nolabait gutxi batzuk geneuzkan parke osorako, eta oso premiazko ez balitz, ez genitun erabili behar, eta orain badago gehiago. Ere ulertzen dugu beharrezkoak direla beste leku batzuetan momentu honetan. Prestatu intzaituzte desinfekzio lan horiek aurrera eramateko? Ez dakit klaseren bat eman dizueten nola egin, ze prozedura jarraitu? Bueno, prozedura aldetik eta badago zer idatzita. Lana berez ez da zaila. Orain arte, adibidez, baso zuteak itzaltzeko erabiltzen genituen materialak edo erabiltzen ditugun, motxila batzuk eta gure kamioiak, gure betiko tresnak. Gertatzen dena orain ura soilik bota beharrean, ura legiarekin edo hipokloritoarekin nahastuta botatzen degula. Baina prestakuntza baino langile askoren kezka da, ea segurtasun maila nahikoa daukegun, baina hasiera baten ondo babestuta goaz. Etxetik irtetzen zaren bakoitzean emazteak zer esaten dizu? Besterik gabe, esan dizut, gure artean ez dago kezka hondirik. Nik uste momentu honetan bestelako profesional batzuk askoz arrisku handiagoa dutelako baino, ez? Argi dago ospitaletan, lehen lerroan daudela, osasun zentruetan ere. Gu egiten ari garen lana, azken finean, garbiketa lan hori horrek ez du suposatzen jendearekin kontaktu zuzena. Egia da tokatu zaigula etxeren batera jutea pertsonaren bat laguntzera, jakinda positiboa zela, baina positiboa dela jakinda aldez aurretik beharrezkoak diren babes neurriak eta jantzia eramaten duzu. Zein da desinfektatu behar duzuen hurrengo lekua? Ez dakigu egunero iristen zaigu uharra, talde bakoitzak desinfektatu behar ditu eremuekin. Baina hori nolabait egunez egun erabakitzen da. Jarraituko zaitugu zure lan hortan. Bale, Eskerrik asko. Animo jende guztiari eta lehen galdetu iazue asuiltzaileen lana nahikoa baloratzen den. Niri momentu honetan gustoko litzaidake baloratzea, etxean gordeta dagoen jende guzti horren konpromesua, ez? Nik uste hori ere mahai gainean jartzeko modukoa dela momentu honetan.
Bueno, Amets, ze moduz doa arratsaldea? Bueno, momentu ze oso lasai, zeni gaure etxean nago, orduan oso lasai etxean egia esan da. Ez naze lanera joan, eta lasai. Zuri, etxetik kanpo lan egitea tokatzen zaizu? Bai, klaro, guk baserria daukagu, ez daukagu etxean, gurea ez da baserri familiar bat, gurea proiektu kolektibo bat da, ofizialki kooperatiba bat gara, eta 11 pertsona gaude proiektu horretan parte. Orduan nik mugitzen naiz lanera joateko bai, gure baserria ez dago etxean. Nola egiten dituzu irteera horiek? Telematikoki ezin zara baserritarra izan? Ez. Esan digute, ez pentsatu. Jaurlaritzatik heldudan zera baten eta ere eduki ditugu ikasleak praktiketan eta ia telematikoki egin zitezken eta horrelako gauzak sortatzen dira. Baina ez, nik kotxea hartzen dut, uniko kotxean eramaten dugu agiri bat. Zelan lanean gauden, ze ordutegirekin gabiltzan lanean, ere batzutan banaketak egiten ditugula, karo batzuk gu esnebeiak ditugu orduan eta ardiak, eta orduan igande eta jaiegunetan ere lan egiten ditugula. Momentuz nik ez dut kontrolik euki, baina, bada espada agiri hori eramaten dugu, gero nekazaritza ekologikoko agiri bat ere, hainbat paper eramaten ditugu, bada espada. Eta salmentak ze lekutan, ze leku espezifikotan egiten dituzu? Ditugu, asteroko 2 plaza, astelenero Gernikan saltzen dugu, eta ostiralero Mungian, eta gero udan Bakion, ere ostegunero. Eta gero ere etxez-etxeko salmenta egiten dugu, eskola publiko batzuetan ere egon gara saltzen, ikastola batzuetan ere, eta olako denda txiki batzuetan ere bai saldu egiten dugu. Eta COVID-19ak zen olako eragina izan du aipatzen dituzun plaza horietan? Sorpresa hartu genuen, esan zigutenean, bai Gernikan eta bai Mungian, eta badakigu beste hainbat lekutan ere, behintzat Bizkaian, debekatu dituztela plaza horiek egitea. Eta azkenean guretzat gu erabat dependiente gara plaza horiekin. Eta, ez bakarrik gu Bizkaian bezala, nik uste dut baserritar txikiak plazara joaten garenak, erabat dependiente gara plazekin. Salmentak asko jaitsi dira, Amets? Alde batetik bai, baina beste alde batetik, gure egoera ikusita, gu ere martxan ipini gara, ez? Eta orduan ikusita jendeak deitzen zuela etxera, non salduko duzu, zelan egingo duzu, gu goaz, bertaratuko gara, bai Uribe Butroen eta bai Guzture aldean, Uribe Butroen ja martxan ipini dugu dinamika. Elkartu gara 8 edo 9 ekoizle, ekoizle txikiak, batzuk hortuariekaz, beste batzuk okelagaz, beste batzuk pasta, mermelada, esnekiak, gero lan txampuak eta egiten dituzten batzuk ere, elkartu gara eta sare antzeko bat egin dugu. Eta zigara eskaintzen gure produktuak, WhatsApp bitartez, produktuak utziko ditugu portaletan, jendearekin harremanik eukin gabe, den egingo da transferentzia, bankariaz, eta holan. Azkenean gu txikiak izan da, eta ikusita gainera gure medio txikiak debekatzen dizkigutela, beste ideario batzuk ipini behar izan ditugu martxan. Zuek saltzen jarraitzeko ere erabiltzen duzuela argudio bat, nik uste sare sozialetan asko zabaldu dena, ez? Esaten duzu azkenean supermerkatuetan, virusakin kutsatzeko aukerak gehiago direla, hori esaten ari zarete? Gehiago, guk esaten duguna da, asko ziurragoa da, kanal laburretan mugitzen diren elikagaiak, zentzu horretan bakarrik ikutzen ditu persona batek, esan gurotena. Nik esnea, behiak esnea ematen duenetik, saltzen dudan erarte bakarrik pasatu da nigaitik. Baina gaur egun gu kontsumitzen ditugun elikagaiak, kontutan eukinda, ia dena datorrela Afrika, Hego Amerika, edo nik ez dakit Asiatik nondik, kontutan eukinda, zenbat eskutatik pasatzen den, zenbat herrialdetatik pasatzen den. Zentzu horretan, asko ziurragoa da, salmenta zuzenaren bitartez erostea elikagai bat. Dinot nik. Listo, Amets, gure galderak bukatu dira. Ez dakit beste zerbait gehitzeko gogoakin gelditu zaren edo ez? Esan nahiko nuke gurea bezalako olako ekimen pilo bat suertatzen ari direla, txampiñoiak bezala. Badagola baserriko plaza, badagola Gipuzkoan ere olako zehose, Elorriko udalak ere
zehozer martxan ipini du, osea, nik azkenean ikusten dudala, gizarteak badaukala ondo elikatzeko kezka, eta joango garela alternatibak eta ekimen politak martxan jartzen. Ez ikusten beste ala betorrez. Bueno, listo, utziko zaitugu, ja familia daukazu ordeika, zaindu familia. Bai. Eta ez ahaztu lehenengo konexioa, Skype ez egindako lehenengo konexioa, urranditanekin egin zenuela, Bai, ez dut ahaztuko. Kaixo! Apa. Eskat gaizki? Marko, Malen, zen mouz? Ongi. Ongi. Zuei bikote, koronavirusaren asunto guzti honek Grezian harrapatu zaituzte, Moriako errefuxiatu gunean lanean. Hori da. Eta? Galdera ona. Eta, bueno, azken finean guk proiektuarekin aurrera jarraitzen dugu, argi dago egoera hemen askoz ere latzagoa dela, beraien egoera dela eta, baina, bueno, guk aurrera jarraitzeko asmo guztiarekin, proiektuak behintzat hala egingo du, eta, Marko bezalako bolondresekin aurrera jarraitzen dugu, orain momentu honetan, 1500 pertsoneri ari diegu bazkari batera ematen, egunero. Orduan, horrekin. Zaporeak taldeko kideak zarete, eta hori da zuen helburua. Bazkariak prestatzea, Moriako errefuxiatu eremuan dauden migranteentzako. Hori da, konstiente gara azken finean, ez garela gai guztiei janaria emateko, zehari gara hitz egiten 3.000 pertsonentzako espazioa zen leku batean momentu honetan 22.000 baina pertsona gehiago bizi direla. Eta orduan ez daukagu gaitasuna guztiei janaria emateko, argi dago. Baino, guk ari garena da kolaborazio batean, bertako ospitale batekin, eta ospitalekoak bidaltzen zigute gaixotasun kronikoak dituzten edo eta zaurgarrienak diren pertsona guzti horiek gurera, behintzat gure portzioa jaso dezaten. Koronavirusa aspaldi sartu zen gure albistegietan, ez? Eta gure bizitzatan igual duela ez hainbeste, baina zuen egunerokoan Greziako migranteen kanpaleku haietan zen momentutan sartu zen virusa? Pixka bat nik uste dut, ezin genuenean bolondres gehiago ekarri. Egontzen hor muga bat, Greziak Espainiarekin hegaldiak gelditu egin behar zituela, izan zela duela aste terdi, 2 aste esango nuke, eta enteratu ginenean hegalzkin horiek gelditu egingo zirela, eta batez ere gure larritasun handiena izan zen, ez etortzea, ez dugu nahi bolondresak etortzea, virusa transmititu dezaketen, naiz eta beraiek osasuntsu egon, baina transmisore izan daitezke. Orduan, hortaz, beldur horrekin esan genuen, goazen bolondres isuria gelditzera, blokeatzera momentu batez, behintzat orain gontan, eta hori hortaz hasi ginen proiektua begiratzen ean nola jarraitu genezakegun aurrera. Gure segurtasun neurriak ere hartzen. Moria kanpalekuaren egoera nola deskribatuko zenukete egun, ze gertatzen ari da?
bizitzako kondizioak oso latzak dira. Aia hitz egiten guk ez, niri grazia egiten dit jasotzen ditugun neurriak zuek mantendu behar dituzuenak, hau da, metro terbira, edo permisoa eskatu bertatik irteteko, zure etxean mantendu behar duzu, baina gero ikusten duzu beraiek zegoeratan bizi diren eta neurriek ezinezkoak dira, ezinezkoak. Hau da, beraien kanpin dendak bata bestearen gandik ez daude ezta metro batera. Orduan, nola eta zertaz ari gara telatxo batek babesten dituela, ez? Babestu esan badezakegu. Ez daukate komunik denontzako, ez daukate non eskuak garbitu, ez daukatelako urkorrenterik, ez daukate dutxarik, hau da, egoera hain dalatza, ez daukate zer janik. Horrek ere, zer esan handia daukala, ez? Orduan, nola hitz egin dezakegu koronavirusaz, argi dago moriara iristen bada, ez bada iritsi oraindik ere, hortan ere zalantzak dauzkagu, egoera oso larria baten aurrean egongo garela. Eta argi dago zein izango den Europaren erantzuna, hemendik, orain arte izan dena, ez? Bizkarra ematea eta ez erantzutea. Zergatik diozue zalantzak dauzkazuela eta balitekela virusa jada morian egotea migranteen artean? Leku guztitara iritsilako eta egia esan hemen jende gaixo asko dago eta ezin da jakin ez dago modurikan testak egiteko dago jende gaixo guztiari eta ezin duzu jakin koronavirusa den edo beste gaixotasun bat den. Hori da, badaukagu zalantza hori pneumonia gisa ari direla identifikatzen kasu asko koronavirusa izan daitezkenak. Momentu honetan ez dago gaitasuna koronavirusa diagnostikatzeko. Ez gaitasuna, ez nahia. Bai, hemen kezka hori pixka bat gelditzen dela borroso, azken finean, ez? Badakigu badagoela, konstiente gara neurri batzuk Greziako gobernuak hartu dituela, mezu asko eta informazio asko iristen zaigu gure herritik eta gure etxetik, baino aldi berean hemen koronavirusak ez dauka hainbesteko pisurik. Hemen badaude beste hainbat garrantzizko gauza, ez? Han ziur nago zuen orain 24 orduak koronavirusaren kontua dela, baina askotan iruditzen zait momentu oso aproposa etxean zaudetela eta denbora daukazuela, pixka bat begiratzeko beste alde batera, ez? Pixka bat ateratzeko gure eguneroko txatasunetik, ze askotan esaten dugu, ez, esken ni oso lanpetuta nabil eta ezin ez jarri pentsatzen besteak ez zaidian bizitzen. Orain benetan, ez dautetela hain lanpetuta esango nukenik, edo denbora badaukazuela, pixka bat kanpora begirera da egiteko, ez? Azken finean koronavirusa badago, argi dago kezkatzeko kontua dela, baino joan egingo da, eta pasa egingo da. Eta gu gure bizitzarekin jarraituko dugu lasai asko, baina pertsona hauek hemen gelditzera kondenatuak daude. Orduan, goazen errealitatea ezagutzera. Eskerrik asko zuen testigantzagatik eta segi lanean. Mi esker. Zuen lan garrantzitsu hori egiten. Vale? Agur. Hurrengo arte. Esker. Bilar itzultzekotan etxeparien baiten dela badaki ta zeren Aiestaran jauna. Arratsaldeon. Ikusten da? Bai, primeran ikusten da.
Ze moduz? Oso ondo. Esan diazu barruan, Ea zula. Bai, igual bai, hobeto. Oso ondo, segundu bat. Uste nintzen hemen lanak bukatzen. Ze kontatzeko gaur? Berri bat daude, baina, jode, arko berriak hortain heavy dien, ez? Datu oso simbolikoak dira, ez? Hango dantukin konbaratuz. A ber, hemen, salduko, segundu bat, eta berriro konektatuko gara, bale? Venga, vale. Segundu, bale? Otxe ondo? Bai, oain bai. Temuz danak etxean? Etxean. Ez, aber, estulik dagoen, sukarrik ez dagoen, dana ondo. Neurtzen duzue? Ez, tio. Erraz, osasuna bintzat, bai. Ez guia 13 egun bete ditugu. 13 egun, etxean sartuta. Ondo. Ez, txikiak kejatzen ez diren bitartean, nahiko serio hartu dute, bereziki ikusten dutelako ez dela hemen bakarrik, ez? Hemen inguruan jendea nahiko lasai dabil, edo... Bai, lasai egin ere ustez, baina gu etxean gaude ja 13 egun. Zure kasuan gauzak ez dira askorik aldatzen, ez? Azkenean zu ohituta zaude etxetik lan egitera. Aldatzen dena da umeak daudela zurekin 24 orduz eta kalera ezin zaretela irten. Bai, ez da aldaketa makala, Ez dakit, zure kasuan ere badakizu zer dan hori. Baina bai, ez, telelana ituta nago, ni master bat egin du telelanean, mundu hontan ja espalditik, ez? Eta, bueno, alde hortatik ez dago aldaketa handirik, niretzat. Aldaketa handiena da, kalera ezin irten, ez? Gustura grabatzera eta reportajeak egitera, edo zein elkarrizketa eskatzen duzu eta jendeak bakarrik ematen dizkizu elkarrizketak ja Skypez, jendeak ez du, ez dakit, elkarrizketa bat ola zuzenean eman nahi, ez? Egun, oaintxe momentu enten konexio egiten ari garen egunean, zeintzuk dira zifrak Israelen? Israelen, zuen zifrekin konparatuz, ezin da alderatu, ez? Esateko hemen txikiak dira txikiak. 5 lagun hil dira orain arte, eta uste dut, bai, 2000 lagunek eman dute positiboa, edo kotxatuta daude. Gero, dozenaka mila lagun daude kuarentenan. Armadak 6 hotel hartu ditu Israelen zehar, eta hor daude konfinatuta. Eta horiek dira, momentu honetan dauden zifrak horiek dira, ez? 5 lagun hil dira, eta 2000 kutsatu. Eta Palestinan berriz, Cisjordanian, 60 lagun kutsatu dira, oraindik ez da inoril, eta Gazan, dakigunez, orain arte, dagoeneko 2 kasu irten dira, ez? Israelgo osasun ministerioaren buru okerrezpanago, ultraortodoxo bat da, ez dakit horrek segurtasunik ematen duen? Bueno, segurtasun ez dakit, prentxaurrekoak, gauero daude prentxaurrekoak bertan telebistan, gauero ematen dituzten albisteak, neurri berriak, ez, kaleratzen dituzte, eta beti da hori osasun ministroa, gero da ondoan Benjamin Netanyahu, eta Netanyahu da dudari gabe operazioa zuzentzen duena, ez, esan duzun bezala, bai, osasun ministroa ultraortodoxoa da, eta egin duen azken agerraldian esan du hau Laister pasatuko dela eta Laister Mesias helduko da eta dena konponduko da mundu honetan, ez? Hori da bertan dagoen nivela. Zer esango dizu, hori da, hauk daude agintean, hau da Israel, beti gu startups, Tel Aviv, ze guy friendly, ze bestea, baina gero jartzen duzu telebista eta hemen agintean daudenak hauek dira, ez? Muturreko ultraortodoxoak, muturreko ultrakonservadoreak, eta Benjamin Netanyahu jaun da jabe. Lurralde palestinarretan ze gertatuko da virusakin? Iritsi da da Gazara? Gaza hegoaldean ireki dute edo prestatu dute zona bat, hori, heldu berriak kuarentena pasatzeko, ez? Baina, pentsatu pixket, ez? Zenolako eragina izan dezake virusak Gaza bezalako toki batean, ez? 2 milioi lagun sartuta, blokeatuta, batek daki zer gertatuko den, ez? Gazatarrek, benetan, sare sozialetan oso gauza interesgarriak egin dituzte azken egun hauetan, ikusi dute zer gertatzen den Europan, dakizu beti daudela Europari begira eta estatu batu begira,
eta nolabait bialdu dituzte mezuak eta landu dituzte web orriak jendeari asaltzeko Gazan 10 urteko isolamendua egon dela, eta posible dela bizitzea baita isolamendu horrekin, ez? Zer den etxetik gabe egotea, zer den bako askatasunik gabe bizitzea, ez? Eta alde horretan lan asko egin dute eta oso lan polita egin dute eta oso mezu politak bialdu dituzte munduari elkartasuna azaltzeko, ez? Nondik eta Gazatik. Pentsatu duzue momenturen batean, familiak pentsatu du momenturen batean krisi hau pasatzeko hobe Euskal Herrira hurbildu? Ez du hori pentsatu, esateko oso azkarra izan da dana, ez? Bertan egoera poliki joan dira neurriak hartzen, eta gero bestaldetik ere Euskal Herrian ikusi duguna ere oso azkarra izan da, ez egun batetik bestera hasi dira gauzak okertzen, eta ez zitzagun momentu egokia iruditu bertatik mugitzeko. Ez hau, uste dut mundu mailan dela momentu bat, zauden tokian egoteko, lasai egoteko, eta ikusi egin behar nola irtetzen garen hemendik, ez? Bizitzak oranditan zabalik, bizi gogoa tantaka bada ere, isurialde guztietan. Bizitzak oranditan igeri, oranditan. Bizi minaren bezulari gara, hitz begira dalaztan, tametxen bidez, alden bezala. Tantaka bagoaz bidaian, intxaurozko letara igota. Intxaurozko laul bezain sendo baten gainean. Uranditan bizi minduon bihotza hor bezain ondora ezinak. Intxaurozkol oskolen antzera nabigatzeko prest alden bezala. Uranditan bizi gogoa tantaka ere isuri.